Azkenean hori da kultura, ez? Herri bat definitzen duena. EH Bildutik beti izan dugu argi, gure ondare kulturala zaindu behar dugula, esan dudan moduan, hizkuntza ondarea da, beste adibidat jartzearen gure musika ondarea da, eta noski gure eraikin historikoak baita gure ondarea dira. Horregatik mozio hau eta horregatik egin ditugun beste iniziatiba batzuk. Mozio hau sartu genuen arazo bat ikusten dugulako, ondare historikoarekin, kasu askotan, ondare hau jabetza pribatukoak dira eta diru publikoarekin laguntzen edo finantzatzen dira. Uste dugu horrelakoekin kultura politiko bat baita esarri behar dela instituzio publikoetatik, eta da diru publikoarekin finantzatzen edo laguntzen dena ba, itzulera bat izan behar duela berriro publikoari, ez? Ezin dugu guztion artean mantendu eta gutxi batzuk disfrutatu. Hor sartzen da Arabako Foru Aldundia, hau gestionatzeko ardura baitu.